Haupa adunako ikasle eta gurasoak. Gaur erakutsiko dizuet bideo llamada baten nola sartzen den. Asko jakingo duzue, baina beste batzuk ez bazeate gogoratzen hau ikusi. Irakasleak bialtzei zuenen e-mail bat, horrela etorriko zaizu hemen. IKT aduna, beraien irakaslearen izena, eta hemen invitazion bideo tutorialean sartzeko. Hor klikatuko dugu, eta hemen lehenengo gauze, hemen asaltzen da bideo tutorial hau, o bideo llamada hau, noiz izango dan. Hemen, irailak 30-en, goizeko 10-etan. Zuek hemen sakatze baldin baduzu bai, irakaslea etorriko zaio e-mail bat, zuek parte hartuko dezuela, eta beha jakingo du e-mail hori jaso dezuela. Eta gero, egunean bertan, berriro hemen sartze baldin bazeate, hemen pixka beraxego juten bazeate, información para unirse con Google Meet. Hemen, esteka honetan klikatuko duzue, eta ja jungo zeate, bideo llamada hortara. Bai, hemen eskubitan jartzen du Meet bideo tutoriala sartu, eta hemen ikusten zuen, bideo tutoriala itena egea. Bai, kaixo, bueno, besterik ez, hoxe zan dena. Bale, aio.